es que, goain naia eduan betiko, eta telebistan dagoen beriz, inorrek ez bordatiteke, bujariko den gaie beriz pilpilen. Azken orduko aurkizten gara bera, Lizartzako baserri batean, ebolak kutsatutako pertsona bat egon daiteke. Hori dela eta, aurtengo inauterian, bertan bera ustea erabaki du udalak. Une honetatik aurrera, frontoia, kuarentena gune izendatuko dugu. Egunon, entzun duzuen bezala, ebola herrira iritsi da, kuarentenan gaude, eta frontoia prezintatu behar dugu. Ez mugitu tokitiken, mesedez, lasaitasuna. Mesedez, lasaitasuna, Amparo eta Eliza bidean daude, gurekin, ziur zaudete, ba ezpada probetan hasiko gara. Ah,